Paco Rabanen soineko batekin agertu zen. Eta soineko bat olan metalesko pieza sortua, eta buruan zeukan txapela bat moduan, mailaskoa, konjuntora. Eta adibidez, soineko hau da gaur eguneko kolekziotakoa, baina ikaragarri dauka dantza 60. hamarkadako soineko hauetara. Egia da, Cardi Biren gorputza, dala guztiz desberdina 1976an zegoen estetika eta Frantziako modelo hauen estetikara konparatuta, azkenean oso, kurbaz beteetako emakume bada, ez? Eta Paco Rabanen modelo guztia ziren oso argalak, eta hori 60. hamarkadako estetika hortan, ez? Oso planoa dena, ez? Argala eta planoa. Eta interesgarria ikustea hori beste gorputz bat guztiz desberdina, Paco Rabanen jantzi batekin jantzia.